Egunon, Joseba, zelan? Ni Jonas da hemen gauz berri zen Durangaldeko aztegian, da gaurkoen Ibarrako piparrak eta Gernikako piperrak erakutsiko dizkizut. Etorri naiz Durangaldeko bienak dire. Durangaldeko aztegia ortugintza ekologikorako tezgune bat da 3 urteko iraupena deko. Da batez be gaztea izatea da ambiente honetan lehengo urteetan zoz ere familiarizetuta eukitie da olako baldintza batzuk eskatzen zituzten da eurekin ipini kontaktuan da baldintza guztiek entregatu nituzten da handik aurrera handeretan ni gabiz abendutik ona hemen lanean. Izatez txikiatetik gustatu zait itsasoan, natura eta animaliak eta dena, baina ni izatez Durangoko izena betidanik da ez dut hortua errez euken. Da indala 6 o 7 urte hasi nintzen ikasten guarda forestala da hortugintza ekologikoa, da handik aurrera ez ditut utzi landarak. Durangaldeko aztegiak nekazaritza ekologikoa bultzatzen du. Hau esan nahi du pestizida eta botika kimikorik ez erabiltzea, da ingurumena zaintzea bebai hortugintzarekin batera. Hemen gauz hortuko lehen negutegian, da hemen ikusten duzun moduen, dekoguz honek 3 filak, direla Gernikako piparranak, da hau eskina Ibarrako piparra. Hemen ikusten duzun moduen dekogu Gernikako piperra da Ibarrako piperra. Izetez familia berdinakoa da, Solanacea dela. Honek Amerikatakoak dire, jatorria Amerikatako da. Gernikako piperra da Ibarrako piparrak sasoi berian landatzen dire. Negutegian martxoan landatzen da izetez azaro edo abendura arte, da kanpoan maiatzan ipintzen dire da urrir arte, gutxi gora bera. Endare honek izetez ez toki zainketa askorik, gehien bat ura. Sarritan ureztatzea eta kontrola batez be kokoren bat edo pulgoi edo intsekturen bat edo onjoren bat badau, eta baldin eta badau tratamendu egin da listo, ez teko zainketa askorik. Gernikako piperrak oso aberatsak dira vitamina A, B, C eta E eta azido folikoan. Mineraletan ere oso aberatsa da, adibidez, kaltzio, fosforo, potasio eta magnesioan. Eta zuntz asko ere badu. Barazki guztien moduen, Gernikako piperra ere oso osasuntsua da eta gainera oso gozoa. Gernikako piperra era askotan sukaldatu daiteke, baina gehien bat hemen frigituta sukaldatzen da. Gatz apur batekin eta olio apur batekin da oso gozoak dauz. Hemen gauz Ibarrako piperrakin, da ointxe kontatuko dizuegu euren ezaugarriak. Oso barazki aberatsa da zuntzean, da oso kaloria gitxi dekoz, orduen oso osasungarria da. Eta alde berean oso aberatsa da vitamina C, kaltzioan eta karotenosen. Ibarrako piperrak kalibre bat eukin behar du kalitate ona izateko. Ezin dira ez izan ez oso handiak eta potolak, ez oso txikiak. Zelan jakin aldogu piparrak minak direzen edo ez? Ur gitxi badekie, seguramente pika behingo daurie. Eta larra handiak egiten badire, dagoiko partean bulto moduko batzuk gerteten badire, horrek minak direla indikazio bat da. Estimatuenak ez daurienak piketan dira. Kalibre honezek dire da honek ez daurie piketan. Sukaldatzeko, hemen ohikoena da frigitute edo espinan kontserbatuta da holan jaten dire. Tolosako babarrunakin o Gernikako babarrunakin oso ondo eskotzen da eta oso gozo daude eurek batera.
Orain momentuan, denbora gitxi daramagunez, partikularrei bakarrik gabiz saltzen, baina gure intentzioa da laster Durangoko eta Bilboko azoketan egotea. Bueno, Joseba, espero dut Ibarrako piparrak eta Gernikako piperrak zuen gustoak izatea. Ni hemen gelditzen naiz Durangaldeko aztegian piperrekin, lanpeituta enauta. Venga, egongo gara.